Naiz Teresa Oalde, Indakoetxea, Apeztegia, Erro. Sortu nintzen Aurtizan, da Iturengo auzo bat. Uztarrilean 12an, 1929. Joaten nintzen Iruñan eskolara, baina inbehar nituen etxeko lanak, inbehar nituen eskolara joan baino lehen, ogiakarri, esniakarri. Toki guztietan manderi handia beratxak eta pobreak. Eta hori ziren 2 neskazar ziren. Neskazar da musurdinak esaten da. Eta zakaten iloba bat medikua Iruñan, doktor Labaien. Iruñan. Eta amazaten horik, para eso, pa kriadika. Esan dioten la kriadika. Jotzen zutenean sirena eta korrika eskolatekate eta joten ginen etxe handi baten azpira, gordetzera. Eta gero pasatzen ziren egazkinak, eta gero egazkinak indakat trauma Jesukristona. Egazkinak joten zirelako en triangulo. 13 urtekin joan etzela gero. Gero hori gila, etorri zen bizitzera Ortizera. Eta nire familia ja bizitzen zobietan. Orduan niri eramaziaten Mugairera 13 urtekin eta zaitzen ditun 5 aurra. Los Aizpuru. Gero, Mugairetik ja, Iruñera hortiken, porque orduan itzen zan, horako toketan berotu neskato. Gaztigatzen para 10 urte da, mosu 15 urte. Eta ja gero Iruñan 20 urte arte. Eta ja, pasaten un frontera, 20 urteetin, pasaten una frontera. Eta orduan pasaiera, leheniziko, elbar politena zan. Elizan aurrian. Jendia hori baizela jatorrak abertzaldeak. Eta hor oso ondo, oso ondo. Eta hor zan aixala horire. Eta ja hortiken hasi nintzen gehiago. Eta gero izotu nun el señor. Y ahí fue la revolución. Biziginan Donostian. Nik lan egiten nuen. Albarre guzki, gero hasi ziren aurrak, 5 urtez 4 izan da nituen. Bino, aite beti falta zuten. Behin ekartzen propaganda ekartzen zuten, eta guzti, eta lagun horrek deioa lehenbiziko ez daia, pasatzen zen deioatik bestera, ni poliziak ere intzinean, poliziakin, eta bera lehiotik pasatzen paketeak, beste etxera. Eta loko abenturak. Gipuzkoatik ateatzeko. Falangista batekin izan duzuen jokeitu ziren un 14 de abril del 56. Bai, porque Joan Txon sortu zen maiatzen 18an, 56an. Zera baki behar gendu nora jongo ginen, pues nire familian gena. Kontra edo alde, ara nire etxean ondo mendian zen hori, jun behar zen duen Zubietako herritiken, ez dakitzen bat urte presondegi eskatzen zioten. Tordunen pasa zen, onera ja. Ni Donostian eta bera hemen. Eta esan dizu nola etortzen ginen, ni etortzen zen nire aurrakin, ekartzen zukun dagun batek, beho bira horrera. Janariekin, bere erropa garbiekin, eta hor pasatzen nuen eguna, eta gero ni berriz Donostira etxera. Gero nire atorre eta zakizia pasazan, bialdu zuten de la noche a la mañana, esaten bezala gabatik eurera, Grenoblera, besterrau. Eta han uste dute onduzela do gehiago. Joseba Egibar, horren aita zen guri laguna ondia. Horik behin, Joseba Egibar eta nortziren gehiago. Eran izaten nire aur guzikin Grenoblera. Estu nizkin ere behin behiatzenan. Eta nik entzun lana, jarri zioten, liatzioten lanan, elakoak ziren orduan ere. Ela bazen un sindikato, ela. Horre sartu azagon gizon hau, han, 79an, onera bizitzera etortzeko, eparaldera, behatzen ekarri familia den onera. Orduan, 79an, etorri ginen denak onera. Dondi banen hor bazen, etxe bat, penuboko etxe bat izango zen, etortzen zirenak denak horrera, ziburren zen, bai. Gero, jarri gendun Biarritzen Euskal Jai, ostatu bat. Bai. El 70, baitzek iruan, el 73, sortu zen aitz, bai.
eta gero 76an genuen Euskal Jai, bai, egin nulan kriston estatua, egin nulan asko, gero Franco hiltzan, eta eman zuten amnistia, eta nola oiken daitak etzaukan, hori, baino etzaukan delito de esto. Me plantó con 5 hijos y se me fue a España con la otra, hasta hoy. Gero, zein behar nuen? Euskal Jaien, eginen lanean, baina nausia gabe, porque nausia zen bera, eta nola bera alde intenten etortzen, ni gero hasi nintzen hor txisteran lanean. Ni jutu nintzen goizien lanera, eta etortzen nintzen eguerdian, irutiken bostetara igual, baina gero gaboko 10 arte. Baina nire etxe ireki ezagon. Nire etxetik pasak, baino asko. Eta neskak ere bai, Ibiltzen ziren, de todas las provincias vascongadas. Zengo izun, nire hori izan du da beti, nire etxean lagundu, hori izan du da beti nire handik Tolosako edo Aritxabaletakoa edo Oñatekoa, baina ez utzi kanpoan. Nik hori poza daukat lagundu dutela hori, honean eta txarrean behazen ere bai.